Socia.info. ¡Accidente laboral! ¡Terrorismo patronal! ¡Accidente laboral! ¡Terrorismo patronal! Gaurkoan salatu nahi dugu Nafarroan eta Euskal Herri osoan nola lan istripuak eta lan gaixotasunak azten ari diren. Iaz 12 izan ziren lan istripuetan hildako langile nafarrak eta beste hainbeste zaurituak izan ziren. Baina gainera, Europako Lan Osasunaren Agentziaren datuen arabera, lan istripuan hildako langile bakoitzeko, lan gaixotasunaren ondorioz hildako 18 langile egoten dira. Beraz, lan gaixotasuna askoz arazo potoloagoa da, kontua da, ikustarazi beharrekoa dela. Iaz, datu hauen arabera, 200 Nafar langile galdu zuten bizitza lan gaixotasunen ondorioz, eta hori da ere salatu nahi duguna. Gure ustez, legea hemen ez da betetzen, prekarizazio prozesu bat inposatu da lan erreformaren ondorioz, enpresarien etekinak lehenazten ari dira langileon lan osasunaren gainetik, eta horren aurrean lan ikuskaritzak beste alde batera begiratzen du, mutuak saiatu egiten dira lan istripuak eta lan gaixotasunak ezkutatzen, eta Nafarroko gobernuaren aldetik ere ez dugu ikusten behar bezalako arretarik. Horregatik amaitu dugu Nafarroko gobernuaren aurrean, eta horregatik oraintxe lan ikuskaritza okupatuko dugu 12 minutuz, minutu bat hildako langile bakoitzeko, salatzeko lan ikuskaritzak beste alde batera begiratzen duela, eta zentzu horretan aldarrikatzeko benetako prebentzio eta kontrol neurriak. Inspección! Queremos solución! Inspección. Queremos solución. Inspección. Queremos solución.